Bideo honetan etorri aditza ikusiko dugu. Deklinatzen den aditz honek dituen formak ikusiko ditugu, bai singularrekoak, bai pluralekoak. Hortaz, singularreko pertsonekin hasiko gara. Ni nator, zu zatoz, hura dator. Je viens, tu viens, il vient, elle vient. Pluralean modu honetara esan behar dugu. Gu gatoz, zuek zatozte, haiek datoz. Nous venons, vous venez, il vient, elle vient. Dena dela, esan dezagun je viens esaten dugunean, bi modutara itzuli aldugula hori euskarara. Ni nator edo ni etortzen naiz. Beraz, je viens en voiture esaten dugunean frantsesez, bi modutara itzuli aldugu. Autoz nator, autoz etortzen naiz. Etortzen naiz, sarritan egiten dugunean, jakina. Bukatzeko, errepika ezazue nik esan eta gero. Je viens, tu viens, il vient. Nous venons, vous venez, il vient. Eskerrik asko nire gunea bisitatzeagatik, gogora ezazue irakats.blogspot.com gunean bideo gehiago topatuko dituzuela.